73. Donostiako zinemaldian, donostiarrek lekua eta protagonismoa izango dute. Sail ofizialean, euskarazko 3 lan izango ditugu, horietatik 2 lehiaz kanpo. Mas Palomas filma da, lehiatuko den bakarra. Moriarty ekoiztetxearen lan berria da, Jose Mari Goenagak eta Aitor Arregik zuzendurikoa. Aldiz, Jose Ramon Soroiz aktorea da protagonista. Vicenteren rola egiten du filmean, 77 urterekin Mas Palomasen gustuko duen bizimodua daraman gizon homosexual batena. Carmele pelikulan berriz, Jon Elaspiur donostiarra da protagonista. Asier Altunak zuzendua, Carmele Urresti militante abertzalearen bizitzan oinarriturikoa da, 36ko gerran egindako borroka ekarriz. Zeru ahoak telesaila ere, sail ofizialean ikusi ahal izango da. Koldo Almandoz donostiarrak zuzendu du, eta Ondara ahoak telesailaren jarraipena da. Nagore Aranburu da protagonista berriz ere, Nerea Garzia inspektorearen rolean. Zuzendari berriak sailean berriz, Irati Gorostidi zinemagile donostiarraren Aro Berria filma proiektatuko da. Haren lehen lan luzea da. Donostiako langile mugimendutik abiatuta, grebaren eta komunaren arteko eztabaidan kokatzen da. Zinemira sailean ere nabarmentzeko dokumental bat estreinatuko da. Inge Mendiorozek zuzenduriko Lourdes Iriondo, ez gera alferrik pasako lana. Ez dok amairuko kantari ezagunaren bizitza jasotzen du, eta Irutxuloko hitzak babestu du. Donostiarren gainerako lanei dagokienez, 2 aipa daitezke. Lur Olaizolaren Bariazioak lana, Zabaltegi Tabakalera sailean ikusi ahal izango dena, eta Anuska Aristimuñok zuzenduriko Hombre Bala, Mikel Erentzun musikari donostiarrari buruzko dokumentala. Gehiago jakin nahi baduzu, sartu Irutxuloko hitzaren zinemaldiko atalean.